Bai, eskerrik asko legebiltzarburua, egunon guztioi. Zerbait egin badugu azken bi urtetan, orain bi urte, izan da hezkuntzaz hitz egin, hezkuntzaz eztabaidatu eta hezkuntzaz gogoeta egin. Eta horregatik, egin nahi dugun lehenengo gauza gaurkoan da, balioan jarri egin dugun bide guzti hori. Eta orain arte egin dugun bestela, prozesu guzti hau bururaino eraman nahi dugu Euskal Herria Bildun, ahalik eta hezkuntza legerik onena izan dezagun legegintzaldi honetan. Horregatik, gaurkoan Euskal Herria Bilduk ezezkoa bozkatuko die osoko zuzenketei, orain arte egin dugun bide guzti hori, bi urte terdiko bide luze guzti hori alboratu nahi duten eta benetan legerik nahi ez duten osoko zuzenketa hauei ezezkoa bozkatuko diegu, gaur aukera berri bat eman nahi diogulako eztabaidari, aukera berri bat eman nahi diogulako gogoetari, aukera berri bat legeon bat izateari eta benetan aukera berri bat gure hezkuntza sistemak behar duen eraldaketa emateari. Baina gaur esan nahi dugu ere ez dadila inor konfunditu, ez gaudelako prest edozelako modutan eztabaida hau emateko. Si hemos hecho una cosa en este Parlamento ha sido hablar en diferentes foros de educación, hemos debatido, hemos tenido numerosas ponencias y queremos poner el valor que durante los dos últimos años hemos hecho en este Parlamento debatiendo sobre qué modelo educativo necesita nuestra sociedad. Nosotros y nosotras en Euskal Herria Bildu queremos llevar este proceso hasta el final, como hemos hecho hasta ahora, porque queremos y creemos que podemos conseguir la mejor ley de educación. Por ese motivo, vamos a votar hoy no a las enmiendas a la totalidad, que no tienen otro objetivo que no sea empezar de cero el camino que hasta ahora hemos recorrido y, en realidad, el que no haya una nueva ley de educación. Por eso hoy le vamos a dar una nueva oportunidad al debate. Le vamos a dar una nueva oportunidad a tener la mejor ley posible. Y le vamos a dar una nueva oportunidad a la transformación que nuestro sistema educativo se merece. Pero que nadie se confunda, que nadie se equivoque, porque no vamos a dar este debate de cualquier manera. Legegintzaldi hasieratik esan dugu, non gaude, zein da gure hezkuntzak duen egoera. Eta esan dugu hainbat faktorek gurutzatzen dutela gure hezkuntza. Jaiotze tasaren beherakadak gurutzatzen du gure hezkuntza, migrazio fluxu berrien etorrerak, eta besteak beste euskera eta hizkuntzen irakaskuntzak. Eta hauek faktore struktural bilakatu dira, eta esan dezakegu gure hezkuntza sistema tentsionatzen dutela. Eta esan dut behin baino gehiagotan, gure hezkuntza sistemak honen ondorioz agorpen zantzu nabariak dituela. Eta ez diela gaur egun 2023. Urte honetan ditugun erronkei erantzuteko balio. Eta egia da, ez direla baldintzarik onenak, hauek, tentsio egoerak ematen direnean, ez direla sortzen baldintzarik onenak, baina gauden bezala gelditzea ez da guretzat inundik inora aukera bat. Eta naiz eta sistema tentsionatua dagoen, iruditzen zaigu gure hezkuntza sistemak behar duen eraldaketari ekiteko momentua orain izan behar dela. Eta gainera, eraldaketa hau hiru prozesu nagusiren baitan eman beharko litzatekeela iruditzen zaigu behin eta berriz azaldu dugun bezala. Hiru prozesu elkarrekin lotuta joan beharko direnak eta guk behintzat elkarrekin lotuta ez badira ulertzen ez ditugunak. Definitu beharko dugu, hezkuntza akordioan egin genuen bezala, zei ikastetxe mota, zei ikastetxe eredu nahi dugun, definitu beharko dugu nola bermatzen dugun euskal ikasle guztien hizkuntz eskubidea eta beraz nola euskalduntzen ditugun ikasle guztiak eta definitu beharko dugu ere nola bermatuko dugun gure sistemaren ekitatea, nola bermatuko dugun aukera berdintasuna eta nola egingo diogun aurre segregazioari. Hiru prozesu, gure ustez, konplexurik gabe aurre egin behar diegunak eta askoren artean gainera aurrera atera behar ditugunak. Azken finean, sistemaren gobernantzaren inguruan hitz egin beharko dugu, ikastetxe autoeratuen inguruan hitz egin beharko dugu, bigarrenik euskara eta hizkuntzen irakaskuntzaren inguruan hitz egin beharko dugu, eta klase eta jatorri segregazioa gainditzeko inklusioaren inguruan hitz egin beharko dugu. Eta gure ustez hau da hezkuntza sistemak, gure hezkuntza sistemak behar duena. Eta honetarako, berriz ere, konplexurik gabe esaten dugu, lege argia, ausarta eta hezkuntza akordioarekin koherente dena
behar dugu, gure hezkuntza sistemak dituen erronken tamainakoa. Hezkuntza akordioa lehenengo urratsa izan bazen, hezkuntza legea bigarren urratsa izan behar da. Eta hezkuntza lege hau guk ez dugu ulertzen herri akordio batetik kanpo. Eta ez dugu lez ulertzen herri akordio batetik kanpo hezkuntza lege hau, gaur ere aipatu nahi dugu oso kezkatuta gaudela. Gobernua sostengatzen duen alderdi batek, PSEek, gutxiengoa duen alderdiak, publikoki adierazi duelako prozesu honetan Euskal Herria Bildu soberan dagola. Euskal Herria Bildu ez badago, ez dela gertatzen ezer. Eta txarrena da, inork ez diola ezer esaten. Eta kezkaz hartzen dugu PSEek Euskal Herria Bildu kanpo nahi izatea. Horregatik, uste dugu, zintzoki, urriaren hiruaz geroztik joko arauak aldatu direla. Eta iruditzen zaigu ere, gobernua sustengatzen duen PNV eta PSE baldintzatzen ari direla prozesu hau okerrera. Hezkuntza akordioaren kudeaketa kaskarra egiten ari dela iruditzen zaigu. Eta horren adierazle nagusiena da, bai, in extremis, 11-59-59, erroldatu ziren zuzenketak. Zuzenketen inguruan gainera, gaur hemen mikrofona hauetan berriz ere, hizkuntz ereduen aferan, bertsio kontrajarriak ikusi ditugu. Berriz ere ikusi dugu, zuzenketa hori erroldatu zuten bi alderdien artean, ez dagola bertsio bakar eta bateraturik. Bakoitzak bere interpretazioak mantentzen ditu. Kasurik onenean nekez ulertzen da zerbait. Eta guretzat hau oso larria da. Besteak beste ere gertatu delako urriaren hiruaz geroztik, gobernua sostengatzen duen alderdi batek, hezkuntza sailburua publikoki desautorizatu du. Eta guretzat hau oso larria da eta asko okertzen ditu prozesu guzti honek behar dituen baldintzak. EH Bildun, eztabaida hau bururaino eramateko ahalegina egingo dugu. Gure konpromisoa da lege on bat lortzea. Gure konpromisoa da lege argi eta ausar bat lortzea. Baina ez dugu babestuko euskal hezkuntzaren erronkei erantzuten ez dion inungo legerik. Ez dugu babestuko gobernu koalizio honen PNV eta PSEren barne oreka alderdikoiei erantzuten dien legerik. Eta ez dugu onartuko erantzunkizunagatik, arduragatik, ez genuke onartuko. EH Bildu, aun así, digo, intentaremos llevar este debate hasta el final. Nuestro compromiso es conseguir la mejor ley posible. Nuestro compromiso es conseguir una ley clara y ambiciosa. Pero no vamos a admitir, no vamos a apoyar ninguna ley que no responda a los retos que tiene la educación vasca. No aceptaremos, no apoyaremos ninguna ley que no responda o que intente responder a los equilibrios internos y partidistas de este gobierno. Y no la apoyaríamos simplemente por responsabilidad. Horregatik, bukatzeko, esaten dugu ez dugula inungo betorik onartuko. Bi urte terdiko ibilbide honek, tamainako ardura exigitzen digu eta ez dugu inungo betorik onartuko. EH Bildun ez gaude ohituak, ultimatunak eta marra gorriak jartzera. Eta ez dugu egingo, baina prozesu honek errespetua behar du. Errespetua behar du hezkuntza komunitatearekin, hezkuntza jendartearekin, ibilitako prozesu guztiarekin eta baita noski hezkuntza akordioarekin. Dagokigun erantzunkizun hori hartzen dugu eta berdina neurri berean exigitu ere egiten dugu. Ez dugu etxiko, azken unera arte egongo gara mailan eserita, noski adostasunak lortu nahi ditugolako. Hezkuntza akordioaren logikan, herri akordioen logikan jardungo dugu, eta hezkuntza sistemak behar duen eraldaketa posible egiteko, behar dugun legearen alde egingo dugu. Eta hau, da gaur gaurkoz Euskal Herria Bilduk adierazi nahi duen konpromisoa. Eskerrik asko.